uste dut, baiet, Euroski instituzioak ez digeni bezala pensatzen, horretikan itxizkile kriston edifizio erraldoiak eta kriston proiektok, eta gero ez tegilek nola mantendu, ezta? Hoi, adibide asko zede korrektan, ezta? Paisaia bera, izango horiz, espazio bat, lienzo txuri bat, nahi deguna egiten dugula, ezta? Hoi argizeok, erabilera hola dela, ezta? Edo planteatzea artea izango balitz natur edertasunaren gailu irran bezala, arteak izakiaren artea, hoi de txorrada bat, hoi hola dek, ezta? Kokatzen da, edertasun guztiaren barruan. Osea, edertasunak berez, naturak, ez zik gure beharrik, hoi de gu sortutako gauza bat, baina uste dek aldatuta, ez da pixka bat, antropozentrismo hori, ez da gu kokatzea gardin, da hortikan banatzen ditugu. Ez de gure asmoa planteamentua, horregatik materialak, erabiltzen dituguna, dire bertako materiala, esan nahi egurra, harria, beti, gu ez egon arren orkeatuko dienak eta berriz naturara bueltatzen dienak, ez da? Interesantena bihurtzen dituk, harria beha gorol dioz estaltzen dienean, ez da ikusten natura nola datorren berriro baina, eta nire uste hori ez da garbitzu behar. Aldan, urrin utxe behar da, don beha hortan, ze hori prozeso baten gauza da, gu bezala, ez da? Gu pixkatila kasualidade batez, jakin gendu nahu, bat mugimendu bat, slow art barruan ezagutzen duen slow food, beste jantziarekin, mila gauzekin herriak ere badaude filosofia horren barruan, de filosofia pixka eta anglosajoia, eta artearen kasuan oso amerikarra. Olako ekintza bat egiten da urtean behin, eta egiten da mundu guztian parte hartu nahi duten guztian. Ez du gaina museo batek organizatu horregan, bauka organizatzea partikular batek ere bai. Partikular batek egin zake saren bidez, kedada bat oain esaten bezala, San Telmoko atean egun hortan apirilak 8 azalduko zaizkion guztiekin, eta erakutsiko izkio, beha iruditzen bost bat gauza, beste guzti museoaren pixkadikoa, konsumismoaren arte barnean dagoen konsumismo horren kontra edo beste alternatiba bezala. Baina berritu ez du esan nahi kendu edo asmatu, baina dana asmatu atzeok, emendikan pasatzen izenean muga jazte prozesuan da. Nik uste dut jendeak ateratzen dena egurra landu nahi da, plastikoa, behar ditula espazio batzu, baina espazio. Eta horrek ez duela derrigorrez lotuta egon berregen teknologiak erekin, teknologia dek erreminta bat. Osa dek, mailu bat edukitzea edo taladro bat bezala, baina, bueno, dana balioko dute. Nik uste dut hor kiston galera izango dela.